Egunon, arratsaldeon, gabon, xue, zer mon zabe? Ba, ongi, erantzun motza da ongi. Ongi, ongi. Eta luzea zin da, ba? Bueno, ez, erantzun luzea ere ona da, eh? Baina, bueno, igual ez da ona ekartzekoa, hain luze, hori esan dezaket, baina, bueno, zu ongi? Ba, bai, nahiko pozik eta gogoz gaurkorako, egia esan da. Beitu, ba, eskatuko izut itxoiteko, ze, alere, gaurkoan sartu horretik, ba, tontakeria bat, aipatu nahi nuena, eta bide batez, ba, gogorarazpen bezala ere balioko digu. Ze, aurreko saioan, aritu ginen amaren eguna gora eta bera, bueno, aritu ginen amatasunaz, ez amatasunaz eta, baina aitzakia edo harturik amaren eguna, bide batez, oroitu dezagun Ipar Euskal Herrian maiatzaren 26an dela urte amaren eguna. Bueno, horrekin lotua dago, eh? Vale, bueno, alere guk aldarrikatu genuen ospakizun eguna baino gehiago, akaso amaren eguna izan zitekeela osunarketarako eguna, ez da? Hori ere bai. Eta horri utziko diogu, eh? Hori hala da, izan dadila gehiago osunarketarako eguna ospakizun behintzatu utxala baino, baino gehiago, baina esan nahi nuena zen, eta bere, bueno, naiko utxela datatua, baina aurrekoan nolaritu ginen asmatu nahian zergatik izaten den amari eskainitako eguna maiatzean, ze ala da aurten behintzat bai Euskal Herrian, bai Ego Euskal Herrian, bai Ipar Euskal Herrian, eta ala da herrialde askotan eta askotan. Maiatzean. Eta, bai, justifikazio bilari ginela, aipatu genituen bai ama Birgina eta bai taloreak ere. Bai, gogoan dut. Bale. Ba, amak, nireak, aurrekoan esan genuen Marian du izena, Marianek, esan dit, pentsa, eskolan txikia zela, moja eskola batean, ari zen, egunero eramaten zizkietela loreak ama Virginiari maiatzean, txandaka egunero. Eta, bai, zaki. Zemat gauzaik esan ditugun Marianekin. Bai, bai, bai. Baina, bueno, lotura bat. Bai, orduan, bueno, areta gehiago berretxi ezakegu agian amaren eguna Virginiarekin eta loreekin lotu ezakegula, ez? Berresten du? Bai. Amaren eguna Virginiarekin, ez da? Bueno, bai, nork bere ondorioak atera ditzala, ez? Bai, bueno, nik uste gaurkoan bestelako ondorioak ateratzea izanen dugula helburu, bai. Behintzat bestelako galderak plazaratzea eta erantzuna bilatzea. Aurrera beraz? Aurrera, mesedez. Berria FM. Berriako podcasten iriza. Opalea! Berria FM. Ba, badakizu zer? Azken egunotan memoria ariketa bat egiten ibili naiz, podcastari buruzkoa, zenbait kontu freskatu nahian. Zenbait kontu, memoria ariketa bat zerbaiten bila zehazki, edo zer oroitzeko? Ba, bueno, ba, adibidez, oroitzeko ea zenbatetan mugitu dugun Berria FM. Izan daiteke adibidez lekuz mugitu, eta hori okerez banaiz bitan bakarrik egin dugu, bueno, martxoan Iruñeko Katakraken zuzeneko saio bat egin genuen, hori bai, eta bai, gero bai. Beste behin estudioa mugitu bar izan genuen, oroituko zara, ez zelako irisgarria gure elkarrizketatuarentzat, Erkuden Txokarrorentzat. Bai, eta uste dut orduko hartan dena dela ez genuela esan nondik are ginen grabatzen, ez da ez genuen hori informazio hori eman, baina mugitu ginela, bai, baina mugitu ginela bai esan genuela gainera propio bai, saio horretan. Bai, komentatu genuen. Hori gogoan dut gehiago ez dakit, egia esan da. Ja, nik ere ez dut gogoan gehiagorik, eta, bueno, hoietan gu mugitu ginen, baina bestela ere, bueno, kanpotik ere aritu zaizkigu beste zenbaitetan, bueno, konexioak egin izan ditugu hemendik kanpo zeudenekin, nolabait. Bai, hemendik kanpo, pentsatzen dut ari zarela Euskal Herriaren mugetatik kanpo, ez da, horietaz. Bai, bueno, adibidez, bai. Ba, orduan, adibidez telefonoaren aritik, ez, bestalde, baina Euskal Herritik kanpo, ba... Utzi pentsatzen, bai, igual, bueno, igual bat ematen ez digut esan Euskal Herritik kanpo ari zirenik, baina besterik, zuk bai, bueno, jasoko zenuen, adibidez. Bai, ez dira, ustut, ez direla asko izan, nik daki dala, baina adibidez duela gutxi Ane Irazabal Palestinari buruz aritu zitzaigun Berlinetik, adibidez? Ba, pentsatzen hasita, egia esan da, ustut, saio horretan bertan, beitu, hori da, bai, ez dakit orain beste nor aritu zegun Euskal Herritik kanpo zuzenean, baina, bueno, ba, beste ertz bat harturik edo beste alderdi bati erreparatuta, esan genezake, Euskal Herritik kanpokoak direnen ahotsa, bai ekarri dugula ez, hori ere badan mugitzea. Orduan, saio horretan bertan, gogoan dut, ekarri genuela, adibidez, Atefa Busaifen ahotsa, euskaratua, jakina, eta Abunada Palestinarrarena ere, bai. Beraz, ba, balio lezake. Hori da. Ez? Mugitu gara horretarako ere. Hoiek adibide batzut, behintzat.
Bueno, edozen kasutan berez berdin dio, ze kontua da gaur gugoa zela kanpora, eta horria sorpresarik ez, uxue, konta iguztu nora goazen. Bai, sorpresarik ez, badakidalako nora goazen jakina, zara gozara goaz, eta ez zoriz, eta ez alferrik. Zaragozara goaz eta pixka-pixka bat iraganera ere bai, jakina. Maiatzaren 18ra. Espainiako kopako finala jokatu baitu egun horretan txe Realak. Emaitza ere botako dugu, jakina, 8-0 galdu zuen Realak Bartzelonaren kontra. Ezinean aritu ziren, bai, bistan denez. 4 gol sartu zizkieten aurreneko 26 minutuetan eta beste 4 gero. Mingarria eta krudela izan zela zioten batzuek, baina hala ere partidak edo gaiak berdin-berdin merezi du tokia hemen. Mingarria eta krudela ez da, eta, bueno, malkoak ere ikusi ditugu egunkarietan bai, aditu ditugu hautsak gero, eginen diogu txokoa kaso, baina, bueno, merezi du jakina hemen honi buruz hitz egiteak, eta baitu, gorrota dut, eta nire burua gorrotatuko dut hau egindakoan, baina zehaztuko dugu bai, jakina, Realaren emakumezkoen taldeak jokatu duela finala, ez da, badakigu. Diotz, inorez tadin gero kexuka etorri, zehaztasun falta dela eta ez dela, naiz eta baliatuko dugun hau ja esateko, ba, badirudiela emakumeena denean bai, esan behar da emakumeena dela, baina ez dakit inor etorriko zen kexuka, Reala esan ez bagenu zehaztuko gizonezko nazela. Bueno, ba, ez dakit, hortxe zalantza, bai. Eta bueno, diozun bezala, badazpada zehaztuko dugu, baina dena den uxue akaso futbol partida bat ez genuke ainerraz eta pozik abiaraziko podcast honetan ez balitz emakumezkoena. Ba, hori biztan da, bai. Eta berdin zain nori iruditzen zaion hori ongi, nori gaizkin, nori nabardurekin edo gabe. Eta bide batez, aipatu duzu, Ane, bai, eta berretxi dugu, Realak merezi duela hemen txoko bat, eta jakina, gainera behitu, zoriondu ere, zorionduko dugu, hori ere merezi duelako. Eta, ba, berdin-berdin egin zuen zaldieroak ere, ze erreparatuko zenion entzule, irakurle izan baldin bazara, igandeko egunkarian, alegia finala eta jokatuta biharamunean, bueno, ba, zinta bat genuen hor, egunero bezala zaldieroarena, ez dakien arentzat, baina jakina, zinta hori zaldieroak bidaliko zuen finala behintzat bukatu baino lehenago, baina hause zioen zintak, ez da? Zorionak Reala, zer gerta ere. Bai. Ba, bueno, zer gerta ere. Bai. Zorionak, eta gero ere bai, zorionak esanen dugu. Bai, eta bueno, zaldieroak bakarrik ez, guk ere zorionduko ditugu, diozun bezala. Eta iruditzen zait, gainera, bueno, babes eta kariño hori zelaian ere sumatuko zutela jokalariek. Zaragozan, ze orain adituko ditugu Realeko jokalariek partidaren ondotik eginiko adierazpen batzuk. Enatuta gaude, triste gaude, kote gorra da, ez bakarri bau gara. Entzen nola galtzen dezun ez, asieratik asia bai egola sartzen, asieratik izan dira zonda fabe eta bueno, ba, horrek maldan gora farri dugu dena eta zaila zegoen ja bat. Eta pena bada azkenen moitu dien guztintzako emaitza hau ematea, baina bueno, aurrean jarraitu beharko dugu eta azkeneko bueno, parte hauen begira. Baina opena batek taldeak ez duelako erakutsi honeaino iristeko egin duen, egin dituen partido hoietan egin duena. Baina, segidan beste lagun mordo batzuen ahotsak ere adituko ditugu. Entzun, entzun. Jokalariak altuna ordoaz, realzaleak dauden inguru horretara, euren babesa eskertzen armailetara begiratu eta txalo egiten dute, bertan dituzten ezagunak senitartekoei ere kaso egiten diete, eta jokalariak bakarrik ez, estafeko guztiak ere jokalariekin batera hortxe doaz, ez dituzte bakarrik utziko, eta pankarta hori altunazuk telebistan erakusten bat. Euskadi Irratiko kazetari Maitane Urbieta Zebilen kontalari bukaeran, eta aditu duzu ez da, uxue, pankarta bat eman zieten armaiaetik jokalariei partida bukatzean eta zera zioen pankartake, garaipen erarte. Bai, entzun dut eta ikusi ditu dirudia gainera. Bai, nik ere bai. Eta ni alakoekin asko emozionatzen naiz eta orain aitortuko dut entzuten ari nintzela kasi olio ipurdiare jarri zait. Ze, bueno, batzutan kontra esan dekin, baina ni eta futbolaren arteko batzutan bada aski emozionala, eta hau berezik irutu zitzaidan polita. Genioena ez delako
erraza, bueno, zalentzat ere, etzen izanen erraza kudeatzen, ba, zero eta, oza, zortzi eta utxe galtzea, baina jokalarientzat are eta zailagoa zen, seguru, eta, bueno, ba, alako babesa jasotzeak behar du, ez, alako, bueno, sentiarazi babesa eta posten ez, egia esan da. Bai, bai, ederra, egia esan. Bai. Baina hori, esan dakoa, futbola dekin nik kontrasanak ditut, baina bueno, batzutan. Baina, bueno, kasu honetan esanen nuke ez dela soilik futbola, ez? Ez da. Eta behitu dena dela, aipatu dugu arestian akaso partida gizonezkoen futbol taldeen artekoa izan balitz. Ez genukela gaia hain erraz. Ez da ingustora ere, kabiaraziko berria FM-en, eta dos, bai, noski. Baina egiazki, hemerotekan begiratzen baduzu eta ez da inbeste fasa, gizonezkoi ere, hau da, gizonezkoen futbol taldei ere egin izan diegu tokia hemen, bai. Baina nola, ba bueno, hori da gakoa, ez da, akaso. Ze, aipatu genuen Atletiken gizonezkoen taldeak jokatutako Espainiako kopako finala, aipatu genuen eta kontatu genuen nola irabazi zuen kopa, eta nola atera zuten Gabarra apirilaren 11an. Baina diferentea izan zen, ze hain justu aipamena izan zen nabarmentzeko gizonek bazutela antza Gabarra Bilboko itsasadarrera ateratzea aski merezita, eta ez dutela izan aldiz emakumezkoek tituluak irabazi dituztenean ere. Hori nabarmendu genuen. Eta bueno, seguru, baten bati ez zitzaiola gehiago gustatu iruzkin hori egitea, susmo hori dut, ez dugu bakarrik guk egin, beste saio batzuetan, berriketan podcasten ere aipatu zen, horri buruzko saio bat, akaso norbaiti azkura ere eraginen dio, baina... Bueno, niri egia esan berdin zait, ze batzuek azal finegia dute eta futbolarekin aregiago, beraz, ba, al. Beitu, eta, bueno, aipatu dugu dagoeneko, beraz, bueno, kontu bat, eta honekin, badakit, berrizariko naizela baten bat tentatzen niri aurpegiratzeko, ez naizela bereziki Atletik zalea, olako zerbait, bueno, orientzako badut nik abisu bat. Bueno, nahiko eskusatio non petita galitu zaitu. Bueno, bai, akusatio manifesta, ez da erantzuten zaio horri. Baina ez, benetan, badakit zerratik dio dan hau, dena dela, bueno, itxingo duzu eta jakinen duzu zerratik dio dan, hori xe, abisu bat, laster sumatuko delako, bai, nioena, ez karela, talde batekoak edo bestekoak, serio, denak ditugula kutxun, batera edo bestera, eh? Edo batera. Bueno, hori ja, norkoerak erabakitzen du ez da, zalea guziena, inorena ez, aukeratu, bueno, libre. Kontua da, total, esatekoan nintzela, neurri batean ongi datorkigula hain justu urte berean ailegatu izana bi euskal talde Espainiako kopako finaletara, bai gizonezkoenera, bai emakumezkoenera, ze, bueno, zerbaitengatik esaten da, zera, alderaketak gorrotagarriak direla, ez? Eta, bueno, behitu, bai, irakurriko favorez Ane Ainara Arratibelek alegia Berriako Kirolsaileko koordinatzaileak apirilaren 12an plazaratutako zutabea, eta horrekin ikusiko dugu. Bai, nik zatitxo bat aukeratu dut, baina osorik irakurri nahi baduzue hau da izenburua, eh? Noizko aitortza berdina? Ba, hoxe, zutabea iradokitzaia izenburutik, bertatik. Bai, aldera ona ez da, noizko aitortza berdina, ba, ea noizko, ea bai. Hori da, bueno, kontua da, Ainara Arratibelek zutabe bat idatzi zuela Atletiken gizonezkoen taldeak Espainiako kopa irabazion dotik eta Gabarra ateratakoan. Eta aipatu zuen, Gabarraren auzian ez ezik, jakina, Realak maiatzaren 18an jokatutako finalean ere ikusiko zirela gizonezkoen futbolaren eta emakumezkoaren arteko alde ugari. Adibidez, auzioen Arratibelek hitz ez hitz. Ea, partida ikusiz gero, erreparatu garaikurrari eta alderatu gizonezkoen koparekin. Emakumezkoen titulua askoz txikiagoa da gizonezkoek jasotzen dutena baino. Gogoratzeko modukoa da, gainera, duela bi urte Superkopako finalaren ostean, Bartzelonako eta Realako jokalariek beren kabuz hartu behar izan zituztela dominak. Ez zegoen inor, haiek jartzeko. Hori aipatzen zuen Ainarak eta, bueno, pentsa, alako detailetan ere, bueno, detailak edo alako kontuetan zez berdintasunak. Eta hori aipatzen zuen Ainarak, nolabait, ba, atzera begiratuta, ez da, gogoratuta nolako izan zen, bueno, duela bi urteko Superkopa horretan, ez da, zegertatu zen, nolabait iragarriz bezala,
edo susmo batekin ez da gertatu zitekeela gauza bera aurtengoan. Bai. Dena denzuk aurtengoari erreparatu diozuene? Bai, ez? Bai, ikusi dut, zerbait. Egia esan nahiko ezinbestean ze dezente zabaldu dira irudi batzuk. Eta esperantza nuen saio honetan aukera izanen genuela esateko ze diferente egin diren gauza oraingoan, bai. Zaragozan. Baina ez. Eta nahiko flipatuta gelditu naiz, egia esan, ikusi baitut aurten ere irabazleek beren kabuz jarri dituztela dominak. Bai, nik ere ikusi dut asko zabaldu delako irudia, bueno, bideoak eta ez da, nik, bueno, isa sare sozialan ikusi nituen, eta bai, eta ez gogoan ze jokalari zen, Bartzelonako ez ari naiz, pentsatzen dut batek baino gehiago egin zutela antzeko, baina bideoietako batean argi ikustiteken gainera jokalarien, ez, bueno, ikustitezken Espainiak jokalarienak esan ez bezala, broma da, ez olako harridura batekin ikusi zuten ari zirenean beren taldeko teknikariak propio jartzen domina elkarri, ez, olako, bueno, loko bai, zerbait ikusi dut. Bueno, ustut elkarri jartzen ere hasi zirela, gero, bueno, ja humorez bezala. Bueno, bai, bai, humorez, gero lerro baten jarrita, eta humorea, zera, lakoetan badirudi, ezakit, kasi derrigorrezkoa dela humorez bizitzea, ze bestelare eta amorragarriagoa litzateke. Bueno, pentsatzen dut, tristea ere bai, aldi berean, baina amorragarria, bai. Seguru. Bai, guztiz. Eta alere zehaztapena eginen dut, Uxue, inorez da dinasi esanez hau gezurra dela, ze berez ikusi dut aurten gizonezkoei ere beren taldeko teknikariek jarri zizkietela dominak, ala adostua omen zuten. Ez dugu gogoan irudi hori baitu. Baina, bueno, ala ere, ezakit, segi eta konparatu nolakoak izan diren talde bati eginiko garaikurraren entrega eta nolakoa bestea, ze, bueno, oso esanguratsua da, naiz da gizonezkoei ere teknikariek jarri. Hori esan behar nizun, ongi dago zehaztapena eta ala adostua zegoenik banik eneki enegia esan da, baina konparatu eta aixe ateratzen dira ondorioak gogoan dute, bueno, ezakit, Atletikeko gizonezko Atletikeko kapitainak nola txatzen zuen kopa, eta segulako, bueno, ezakit argiak, eta, bueno, ez, koeteak falta ziren, esan nahi dut alakorik, eta urten ez dut, oza, berkatu, aste buruan emakumezkoenean alakorik ez da ikusi. Beste gauza askori erreparatu, eta ondorio berbera litzateke, berdin zait, domina nor jarri. Baina, bueno, baina ongi dago esatea bai. Eta, bueno, gainera ez ditu gauzak alferrik gaiztotu nahi, nik ere nahiko nuke esan, bueno, bada esperantzarako arrazoirik. Bai, bai, nik ere nahiago nuke. Baina tira, gainera justo Arratibelen artikulura itzuliz, berak ere utzi zuen esperantza izpirik irakurtzen ari garen artikulu hartan, baina berak ederki iradokitzen zuen izpioiek aski gazigozoak direla. Zehazki, honelaxe idatzi zuen, beste tartetxo bat irakurriko dut bai, emakumezkoaren futbolaren ikusgaitasuna gero eta handiagoa da. Gero eta jende gehiagok erreparatzen dio. Realak eta Atletikek San Mamesen eta Noetan jokatu izan dutenean argi ikusi da hori. Baina klubak motelago doaz. Ez dute azeleragailua zapaldu. Apustu egin dute, baina neurrian. Oraindik ez da errentagarria, hori da erabiltzen duten aitzakia. Zer sorpresa ez da, errentagarritasuna aitzakia hemen ere. Bai, aixateratzen da aitzakia hori, batzuk dute arrazoi izango dela aitzakia esanen nukenik, bai, ederki esan duzun bezala. Eta gainera, bueno, aipatu dugu artikulua, irakur dezakezue osorik, Ainara Kurduko hartan idatzitakoa, baina egia da beste kontu batzuk ere aipatzen zituela, ez da, eta ez soilik lotuak finalari, aipatzen zuen nola... bueno, ba, zenbatean behin betetzen diren Anoeta edo San Mames edo alako zelaiak, ez da, emakumezkoen taldeak direnean, beste detailaren batera aipatzen zuen, kamiseten kontua zegoen, ez? Bai. Esaten zuen, joaten balin bazinen taldeen denda ofizialera edo, kamiseta eske, ba, askizela konparatzea zenbat ziren, bueno, zenbat ze kopuru zegoen emakumezkoen taldekoen, bueno, izendunekin, ez da, eta edo kontrakoa, edo talla gutxiago zirela, edo, bueno. Bai, azken batean nolabait emakumezkoen futbola anekdotikoa dela oraindik, ez? Eta zelaiak betetzea, ba, oraindik gauza puntuala dela, eta bai, badutin kontu bat, ez dena hain lotua ane, kasu honetan jokalariekin, edo taldearekin propio, baizik eta zaleekin, ez? Eta honekin oraitu nintzen, badira, ustut, hiru urte, berritu zutela Sadar, hau da Osasunaren estadioa.
Osasunarena, normalean gizonezko jokatzen duten bai. Estadioa, jakina. Eta horretan, horitzen naiz, ikertu bia lankide joan zela kronika egitera alako bitxita gidatu bat egin zutelako, zelaia ikusteko, eta baten bat irudituko zaitu tontakeria bat, baina benetan ustut ez dela. Esplikatu zieten zenbat komun jarri zituzten, zaleentzat, eta adi, ze benetan, 71 komun daude, eta dira, 33 gizonentzat, 33 emakumeentzat, osea, 10 gutxiago, eta gero, 15, mugikortasun murriztu duten entzat. Baina pentsatze aldea, 33 gizonentzat eta 33 emakumeentzat jartzea, pues ez dakit, behitu zerreza litzateken, litzateken berdin egitea. Eta nolabait justifikatu zuten, badakizu? Ba, ez dut gogoan, segurazki izanen zuten, eh? Olakotan prestago beti justifikazioa. Baina zerreza den, eske itxurakeri izateko balin bada ere, ongi gelditzeko. Baina, beste sintoma bat, ez? Bai, eta behitu, orain bai, ikusirik osasun aipatu dugula, hori ere zinbaitugu aipatu gabe utzi saio honetan, osasunaz ere badugu zer esana emakumezkoenaz, berriz izan da osasuna lehenbiziko mailara igotzear denboraldi honetan, galdu egin dute, maiatzaren 16an jokatu zuten partidan zegoen hori jokoan, eta ez zuten lortu, iruta bat galdu zutelako espainolen kontra, ez dira aurten lehenbiziko mailara igoko, aipatuko dugu aurten zutela 6. aldia, hori lortzear, ez? 6. ez direla hori lortzear, ametsaren ate hortan zorio zorian, eta uste dut, aitortza ere, merezi bai, dutela. Bai, ze pena, egia esan. Baina, kirole maitzei dagokienez behintzat, badugu baikortasunako tarterik euskal taldeen artean, ez? Ez da gutxi. Bai, behintzat izan da dira, behintzat, emaitzen aldetik, badugu hori egite, eta gainera saio hau prestatzen ari ginela, izan ditut osasunarekin lotuta, eh? Ainara Erratibelekin izan dako elkarrezketetan, aipatzen zidan, osasunak lortu izan balu maila zigotzea, lehenbiziko aldiz izanen zirela lau euskal talde lehenbiziko mailan. Urrengoan akaso bai. Bueno, bai, urrengoan den. Gaur dena dela, igual emaitzetatik eta eskapatuko gara dagoeneko, bestelare badago zer hitz egin eta zer aztertu emakumezkoen futbolaz ari garenean, eta hori da guri gehien interesatzen zaiguna. Egia esan bai, da por cierto, bazenekien maiatzaren 23 dela emakumezkoen futbolaren nazioarteko eguna. Benetan? Ematen du, bai? Ba, ez dekien. Eta ze kasualitatea, ez? Ematen du saioa, egin dugula horregatik, edo? Ez ematen dugu ez, nahi eta egindako dirudi, baina ez, eta pentsa hauetako, lantzen ari ginela enteratu gara, hori sanen dugu. Ja, sanen dugu gauza dela bestea dela, gauza askorengatik iruditu zaigula gaur importantea emakumezkoen futbolari begiratzea, eta ertz askotatik, eta ertzoietako bat, bada, adibidez, lan baldintzei loturikoa, soldata arrakalari buruzkoa, eta horretarako, nola esan, argi eduki dugu Ainhoa Tirapu litzatekela hizlari egokiena. Atletikeko jokalari ohia da, entrenatzaile ohia, Espainiako ligako emakume futbolarien lehenbiziko lan hitzarmena lortzeko burubelarri aritua eta egun ELA sindikatuko langilea. Eta nola esan, gurekin dugula gaur, ongi etorri Ainhoa Tirapu Berria FM-era. Kaixo. Kaixo, Ainhoa, ongi etorri. Emakumezkoen futbolaren egungo lan baldintzez hitz egiteko tartetxo bat hartu nahiko genuke jarraian, eta horretarako lehenik eta behin 2020-ra eginen dugu atzera, 2020-ko otsailaren 18-ra zehazki, orduan sinatu baitzen lehenbiziko lan hitzarmena, 17 hilabeteko negoziaketa zaien ondotik. Esan daiteke orduan txel lortu zela emakumezkoen futbolaren profesionalizazioa Espainiako ligan eta beraz Euskal Herrian. Zer aldaketa ekarri zuen funtsean? Edo bestela esan da, aurrez zer gertatzen zen? Izan zen pizkat lehenengo espaloia, ez? Eskailera baten lehenengo espaloia. Azkenean oso dituta gauden amaterrak izaten edo, depende ze klubetan zen den, zure lan baldintzak ziren batzuk edo beste batzuk oso desberdinak, ez? Oso desparekatuta zeuden baldintzak dependentze klubetan zeuden. Orduan nahi genuena zan pizkat minimo bat ezarri eta minimo horretatik gora hor bai zartzen zala pizkat ze taldek ze apustu egiten duen emakumezko futbolaren inguruan, baina minimo bat lehenengo mailako jokalaria
izateko egon bartzen, ez? Momentu horretan partzialtasun asko zegoen, ba, lanaldia talde batzutan zan, igual euneko 50 baino gutxiago, imaginatu 17 ordu aste batean, lanaldia normalean 40 ordukoa denean, osoa denean, orduan hori pixkat lotu nahi genuen, eta horren inguruan izan zen gatazkaren azkeneko putu hori, ez? Ez hainbeste soldata, baizik eta lanaldia. Ze azkenean zeuden jokalari asko, ba, oso gutxi kotizatzen zutena futbolan jokatzeagatik, eta gero hori etorkizunean arazo asko sortzitzake. Eta baita ere, amatasuna lotu, beste puntu batzuk baldintzen inguruan, eta hainbeste ba hori soldata. Minimo batzuk lortu nahi zenituztela diozu, eta justu orain amatasuna aipatu duzu, eta atentzioa eman digu esaterako jakiteak aurretik ez zegoela inolako babesik jokalari bat aurdun geldituz gero. Ez da taldeak kanporatu nahi bazuen ere, adibidez? Bai, ez kirolean azkenean osoikoa da kontratuak jutea pues, urtetik urtera edo bi urtera, eta klaro, gertaliteke aurrun geratzea eta kontratua bukatzea, eta orduan ez zegoen inolako babesik, azkenean kontratua bukatu zaizu, legalki ez zegoen nundik hartu, ez, orduan nahi genuen azan, ba, lotu urte bateko behintzate luzapena derrigorrezkoa izatea, orduan baldin bat zegoen. Hori izan zen lortu genuen azentzu horretan, baina bai badaude goera pues, lan arlotik behiratuta, daude goera puntual batzuk, nun, ba, bueno, diren kontratu mota, azkenean gertatzera gauza hauek, ez? Ba, bukatzen zaizula kontratu, igual, imaginatu, istripu laboral bat izan duzula, ez? Belaun apurtu duzula, eta ekainean kontratua bukatzen zaizu. Ba, gerta daiteke kalean geratzea, ze azkenean zure kontratua bukatu da. Esan duzu eskailera bateko, ez? Lehen urratsa edo lehen, bueno, lehen eskala izan zela hori, eta egia da, zeitzarmen hori izan zen lehenbizikoa emakumezkoen Espainiako ligan, baina etzen aski, ikusitzen etzela aski, eta egin zen aski borroka aldarrikatzeko hitzarmen hori berritu beharra zegoela, eta azkenerako 2023ko udazkenean lortu zen akordioa eta ura berritzea, Ainhoa, gogoratuko dugu hori bai, gainera, greba eta guzti izan zela horretarako, beraz, hori da orain duguna, eta gaur egungo egoera, bueno, ez, baldintza hori erreparatuta zer iritzi duzuzuk Ainhoa, ez? Dagoeneko ez futbolare gixara, baina bai, kanpotik eta gainera sindikatu batean ari zarelarik, ez da, zer iritzi duzu gaur egungo ari buruz? Bazkenean, itxarno manten iraupena horretarako dago, ez? Lan baldintza batzuk ezartze dituzu eta hortik gora negoziatzeko aukeran batean zu, orduan. Bagenekien, hasierakoa aintzindaria zena, ba, ez dela, oberena izango, baina bai jartzen zuen marra bat, ez, nondik gora juteko aukera zeneukan, eta zentzu horretan egin dena oraingoan izan da, bai soldata parte hori momentu horretan ez genuela garrantzitsu ikusten, ba, beste buelta bat ematean, ez, eta bueno, bosazkenean irurteko epera lortuko den ba, soldata duintze hori, ba, ezartzen daia beste modu bateko minimo bat, ez, lehen 16.000 euro zirela, gaur egun soldatan minimita profesional, iaia heldu dala horretara, ba, orain ja, baldintzako beten dijoaz, eta gainera, ba, emakumezkoen futbolaren garapenaren inguruan azkenean, ba, gauzak eskutik doaz, ez, baina minimo hori esartzen ez bagenen, ikusten genuen arriskoa, ba, bai, garapena etortzea, bizarrerak etortzea, baina jokalariei buelta hori ez ikustea, ez, eta nolabait diru hori galtzea, ba, beste gauza batzuetan, batzuz horretan garrantzitsua izan, ba, jokalarien baldintzak pizkat iztea eta hobetzea. Hitzarmen horiek ontzeko prozesuan eta negoziatzeko prozesuan ere, ez dakit Ainhoa izan zenuten, bueno, eredurik alegia akaso izan daiteke, ba, ez dakit atzerrian beste herrialdetan nola funtzionatzen duten ikustea, edo ez dakit horlako referentziarik edo bazenuten, edo ez dakit nolako izan zen hori. Kanpora begira egiteak laguntzen zuen. Azkenan itxarmen kolektibo bezala txerrian ez zegoen eredurik, ja, intzindariak izan ginen baita ere zentzu horretan, bai zegoela bat zaskibaloikoa, baina bertan bera geratu zen eta gero berritu ezena, ez? Mm-hmm. Eta, bueno, ikasi nahi gonen esperientzia horretaz. Baina, hola, itxarmen kolektiboa ez da oiko. Azkenean, jakimak liga bat talde pilo bat ditu barruan, eta patronala osatzeko ez da erreza, jokalariak baita ere
ba kolektibizatzeko ere ez da erreza, ze bakoitza punta batean bizi da eta ez da ainoikoa horrelako negoziazio kolektibo bat egotea, ez? Eta ba bueno, igual ohituta gaudena hemen enpresa baten hitzarmena sinatzen dugunean, ba bueno, oso lokalizatuta daukagola dena eta lan baldintzak oso konkretuak direla zentro horretarako. Ba, bueno, hemen, ez desberdintasun asko zegoen, ba, estruktura maskulinoa zeukaten taldeetatik ez zeukatenetara, eta horrek ere baldintzatzen zuen piloa, ze diru sarrerak klubetan ez ziren berdinak, orduan ezka ere zintzen oso altua izan, gauza hori guztia kontutan hartu behar ziren, eta gainera, ba, hori oso sakabanatu da, eta erderaz esaten duen, eta bueno, un padre y una madre, hori lotzea eta eskutik joatea eta bat ere erreza, horretik, garrantzian da okate emakumezkoen futbolean egin diren grebak, ze ez da inerreza puntu horretara heltzea, zure lan baldintzak defendatzeko, eta ba hori, beti helburu batekin ba, eskuti jotea, ez da inerreza. Zer hori itzapen duzue greba horietatik Ainhoa, aipatu duzu erentxe, ez, de importantzia izan zuten, ezakit hori itzapenik, edo baduzuelako hori itzapen kolektibo bat, ez, greba horiena, ezakit nolakoa den? Ba, bueno, gure generazioarena oso jarraitua izan zen, bueno, denak izan dira oso jarraitua, baina bai, gogoratzen dudala, ba, asamblada hori nun euneko laro geita mapikoarekin oniritzia eman zitzaion grebari, azkenean bazitu dien hor, plantoin arte zigultela kasurik egingo, eta egia zan horrela izan zen, azkenean, ba, ikasi duguna guzti honekin da mobilizazioak hobekuntzak dakarrela eta etxean geratzeak ez duela ezertarako balio. 2022an Ainhoa Dolores Martinellirekin batera emakumeen futbol liga profesionala zuzentzeko aurre hautagaitza aurkeztu zenuen. Azkenerako ezen izan bide horretan aurrera egiterik, baina azaldu zenuen batipat emakumeen futbolaren garapenak irautea zenutela helburu. Bi urte joan dira, iraundu garapen horrek, edo goiago jo du dagoeneko? Bueno, gauza positiboak daude, baina gauza asko ere daude egiteko. Adibidez, emakumezkoen ligaz dauka babesle ofizialik momentu honetan. Produktua nolabait ez da saldu behar zen moduan. Munduko txapelketa bat irabazteak ez du ekarri beharko zukena. Fijatzen balima gara pixkate Ingalaterran gertatu dena, beren selekzioen exitoekin, ba, Espainiako ligara hori ez da, bueltatu berdin, ez du horrelako aurrera pausurik eman, baina, bueno, baitare gondira gauza positiboak ligan, eta ikusgarritasuna igo da, telebista hor dago, naiz eta ez den erreza partioak ikustea, eta, bueno, ordaindu behar izateak, ba, pizkat, zailtasunak ekartzen dituen, baude beste gauza batzu positiboak direnak, ez? Eta garapena jarraitzen du, eta maila igotzen jarraitzen du, hori bai dela positiboa, ze kirol maila igotzen den bitartean, ba, arriskua dezagertzeko da, atzera pausak emateko gutxiagoa da. Alderatzen direnean gizonezkoen eta emakumezkoen kirola, Ainhoa, eta ikusten direnean arrakalak, besteak beste soldatan, besteak beste diogu bai, askotan, aitzakia edo justifikazio izaten da, nolabait kirol batek edo besteak, alegia, emakumezkoenak edo kirol edo gizonezkoenak duen oihartzunarekin eta lotua, ez? Eta esaten da adibidez, ba, futbolaz ari balin bagara, esaten da emakumezkoen futbolak ez duain beste mugitzen, ez? Beraz, hori dela, hori diotela, ez? Ez duela inbeste mugitzen, beraz normala dela, ez? Bueno, ba diferentzia alakoa izatea. Ze erantzuten diozu zukorri? Aitzakia edo justifikazio hori denean? Azkenean, pues, da, geratzea bakarrik superzizian edo goian dagoen gatazkaren tarte txiki batekin. Zu proiektu bat aurreratzen nahi duzunean, lehenengo ba, sustatu behar duzu, eta sustatzeko ba, baliabideak eman behar zaizkio. Alderatzen balin badugu, gizonezkoen kirolari ematen zaion ba, dirua eta sustapena eta baldintzak eta emakumezkoari ematen zaiona, ba, gizonezkoena askoz ere gehiago jasotzen dut eta gainera ba baita ere dauzka beste gauza batzuk, bai abantaila batzuk, zorrak ba bueno, nola kudeatzen diren ere eta bar, ez? Horrek ze suposatzen du, ba zenean garatzeko aukera gehiago dituzula, baliabide gehiago dituzulako
eta orduan produktu azkenean ba diru sarrera gehiago kartzen dituela, baina ez da, bidea ez da berdina izan, beraz ezin ditugu konparatu azkeneko metroak hasieran eman den sprintarekin. Zu oso azkar azten baldin bazara korrika eta aguante baldin badukazu duko zara urrunago, baina ez baldin badukazu atzetik zu bultzatzen zaitu den gauzarik, ba azkenean duko zara 10 metroetara eta huelta, ez? Zentzu horretan uste dut oso erreza dela konparatzea gaur egungo egoera, ze oso desberdin ikusi daiteke, baina inork ez duena egiten da atzetik zer dagoen begiratu. Eta nondik gatozen, eta zenbat urteko historiarekin, eta bar, ez? Errezagoa da geratzea ba, gaur egun ez du hainbeste mugitzen, ez dagoen besteko jartzunik, eta ez dugu hausnarketa egiten zergaitik elugaren putu horretara. Ba, hausnarketa honetan beste ekarpen bat egiteko, eta batez ere ikusgaitasunari buruz, Ainhoa, bildu ditugu hemen bi ahots, segidan adituko ditugu, Arene Altonaga, Eibarko jokalariarena, eta Ane Azkona, Atletikeko jokalariarena. Entzun. Dudarik gabe, emakumeen ikusgarritasuna handitzen ari da azkenengo urteetan. Gaur egun telebista jarri eta ligako edozein partidu ikusteko aukera daukazu. Egunkarian ere beti laburpenak eta emaitzak agertzen dira, eta ba, zelaietako armaietan ere gero eta jende gehiago ikusten dugu. Adibide ona daukagu, asteburu honetako Erreinaren kopako finalean. Armaiak ba, jendez beteta zeuden eta zelaiko giroa ezin hobea zen. Baina bueno, hala ere ba, beti dago asko betzeko. Eta egia da, ba, bultzada gehiago ematen jarraitu behar dugula emakumezkoen futbola hasteko eta aldi berean ebai, ba, futbolarien baldintzak hobetzeko. Zeren eta oraindik desberdintasun handia sumatzen dira taldeen artean eta horrek ere bai, ba, ligako ikusgarritasuna baldintzatzen du. Pixkanaka, pixkanaka joan arren ba, aurrerantz goaz. Eta bueno, hori oso positiboa da, ez? Gainera ba, aurreko urtean Espainiako selekzioak munduko kopan lortutako garaipenari, bueno, garaipenari esker, ba, foko asko egon ziren ba, gure futbolean, ez? Hori ba, oso positiboa izan zen, ez? Ba, aurrerapen ugari egiteko, egia da ba, bueno, ba, ere fokoa jarri zen ba, futbola ezen gauza batetan, baina bueno, azken finean positiboki hartu behar da. Eta bueno, ba, horretaz gain, ba, bueno, nire kasuan edo gure kasuan Atletiken ba izugarrizko babesa sentitzen dugu bai Lezaman, bai San Mamesen jokatu dugun aldi bakoitzero. Eta bueno, eta ez bakarrik hori, ez? Ba, jendea ba kanpoan jolasen dugunean ba gerturatzen da gure partiduak ikustera, beti dago Atletiken peña bat da ba guri babesa ematen eta hori ba eskertzekoa da, ez? Ba, kontziente naiz, ez? Azken finean gu hemen Atletiken bizitzen duguna edo daukagun errealitatea ba ez dagoela talde guztietan, azkenean ba Atletiken dauzkagun instalazioak edo baldintzak ba oso onak dira, ez, eta oso pozik gaude alde horretatik, baina bueno, orain dela urte batzuk ba sinatu zen hitzarmen kolektiboa, ez, eta bueno, horri esker ba baldintza minimo batzuk ba onartu egin ziren, baina bueno, oraindik asko dago egiteko eta bueno, espero dugu ba hori hasiera bakarrik izatea. Ainhoa, gazi gozo gauza batzuetan, ez da? Ongi, baina, aipatzen dutenez? Bai, azkenean bidea egiten zaudenean, askotan gertatzen zerbait da, ez? Zerbait lortzen zu, baina bidea beste zerbait lortu behar zen gara pentsatzen dezakezu, hori itzarmenen negoziazioan oso ohikoa da, ez? Puntu batzuetan eskatzen zen gara lortzea, baina beste batzuetan, ez? Ezin da beti dena lortu, baina bidea egiten jarraitzen duzu, ez? Eta pauzuak ematen jarraitzen duzu. Zentzu horretan azkenean zaleen kopurua asko igo da leku askotan eta hori oso positiboa da, finala komentatzen zuena, anene komentatzen zuena, ez, finala jende gainezka Zaragozan, baina ikusitugu urte batzuk pasan urtean edo hori horrela inbestez dela izan, ez, baina bai Championsean Barça jokatzen duenean zelaia betetzen duela eta rekorra egiten duela, horrelako gauzak daude, ez, batzutan
evoluzio izan ez da marra zuzen bat goruntz doana, batzutan benutza joaten dan puntuak daude, gero beste piko bat gora, ez, eta baina garrantzitsuena da bataz besteko bidea ba, goruntz jotea, eta zentu horretan uste dut horrela dela. Ederki, ba, amaitzen jateko, emakumezko futbolariek lan baldintza hobeak erdiesteko bide honetan, ingurura begiratzea eta beste kirolen batean nolari diren erreparatzea izan daiteke jarraibide egoki bat, pentsatzen dugu, ez soilik gizonezkoen futbolari begiratzea. Alegia, bada gizonezkoen eta emakumezkoen artean arrakalerik ez duten edo behintzat apala den kirol eredurik inguruan? Oso zaila da horrelako zerbait aurkitzea gaur egun, bidea egiten ari da kirol batzutan, badaude kirol batzuk hasi direnak, ba berdintasun gizartean, berdintasun bat zegoenean, orduan horrek errazten duela, baina alere, ba, ulertu behar dugu azkenean, urte pilo batez kirola debakatu egon dela emakumeentzat, batzuk konkretuki futbola izan da bat, eta horrek azkenean ba, egin duela evoluzio hori motelagoa izatea emakumezkoen kirolaren txat gizonezkoen txat baino. Orduan horri buelta emateaz da inarreza eta gaur egun gainera konparaketa erabiltzen da bat betin negatiboki. Orduan, nire zaizkit gustatzen konparaketa horiek, bakoitzak bere bidea egin behar du, eta zentzu horretan, ba, emakumezkoen futbolak ere bauzta gauza berezi batzuk gizonezkoena ez daukanak, eta hori mantenduz agian beste bide bat egiteko aukera dago, eta zain beste pentsatzea zer daukagun, zer falta zaigun mutilen gana iristeko, zedana ez da inpositibo, ez da ere mutilezkoen futbolean dira. Beraz, norbere bidean aurrera jarraitzea ze badago oraindik asko egiteko, ezta? Bai, azkenan ba hori amatasunaren adibidez gizonezkoen futbolean ez zegoen hainbesteko zentzurik eta emakumezkoan oso garrantzitsua zer. Berezitasunak daude eta horri ere erreparatu behar diogu. Ba, eskerrik asko Ainhoa, bueno, zuk ere bidea egin duzulako, ari zarelako egiten eta eskerrik asko ba ekarpen hau ekartzeagatik, hausnarketa ere beharko delako Franko, bai futbolaren munduan direnek eta baita kanpoan garenek ere beharko dugulako honi buruz hausnartu eta lako esplikazioekin ba ederki egiten dugu. Beraz, eskerrik asko parte hartzeagatik solasaldi hontan, mila esker. Mila esker Ainhoa. Eskerrik asko zuei. Berria FM. Berriako podcasterista. Opalea. Emakumeen futbola hitz egiten ari gara, baina argi dago beren baldintzez, garaipenez, trabez eta erronkez hitz egiteko futbolaren sistema osoari ere so egin behar diogula. Ezin delako ulertu orain arte hitz egin dugun guztia testuinguru zabalago batean jarri gabe, ez delako kasualitatea gauzak diren modukoak izatea eta gauzak aldatzea horren zaila izatea. Ez da kasualitatea, ez. Inondik inora. Eta sistema edo iraikuntza horri guztiari erreparatu nahi badiogu, horretaz hitz egin nahi badugu, uste dut lehenik eta behin mahai gainean jarri behar dugula gaur egun futbola bere horretan indarkeriaz jositako eremu maskulino bat dela eta gizontasun eredu toksiko bat duela oinarrian eta hori ere nahiko genuke agerian utzi gaur, ez da deus berria segurenik, baina uste dut komeni dela ba azpimarra egitea. Ez da duzu berria, baina berri batzuek badakartzate alakoi buruzko informazioak, datuak, eta urrutira joan gabe, ba, berriki Euskal Herrian izandako kasu bat ekarri dugu gaur aipatzeko Berria FM-era, Nagore Arin kazetariaren ahotsean kontatuko dizuegu. La UNESCO adingabek salatu dute Barakaldoko Paularrak futbol taldeko beren bigarren entrenatzaileak sexu abusuak egin dizkiela. Erasoak egin dizkieten neskek 14 eta 16 urte bitarte dituzte, eta polizia gizona ikertzen ari da. Sexu askatasunaren aurkako delituak egotzita. Klubak apartatu egin dut aldetik, baina aurrez 10 urte baino gehiago eman ditu entrenatzaile. Informazioa agentzien arabera, erasoa jasandakoek salatu dute gizonak onespenik gabeko ukituak egiten zizkiela. Baita eduki sexualeko lekuz kanpoko iruzkinak ere. Hauxe Barakaldotik heldu zaigu berriki, baina bueno, zenbat eta zenbat izan diren alakoak, beste kirol batzuetan ere, baina futbolean ba ere bai. Bai, deus ez delako, bueno, erasoak jakinaz direlako isolatuak eta ez dagoelako apenas burbujarik ere, eta futbolean segurezki zenbat. Hori. Bai, baina hau bezalako indarkeria kasuak ere testuinguru konkretu batean kokatzen dira, hori izta, dioguna, futbolean, izan ere, futbola
maskulinitate eredu hegemonikoak erreproduzitzeko espazio bat da, gizontasunari oso lotuta dauden balio batzuk nagusitzen diren toki bat, eta ze balio ba, batzuk aipatzeagatik, gizontasuna, lidergoa, sendotasuna, lehiakortasuna edo boteretsua izatea, adibidez. Eta eredu horrek zer ekartzen duen, ba, futbola eremu baztertzaile bat izatea, eta femeninoarekin lotutako oro arbuiatzea beste gauza batzuen artean. Bai, eta ezin dugu alde batean utzi gainera futbol zelaiak eremu fisikoak bezala eta eredu simbolikoak ere badirela, ez? Eta eragin handia izan dezaketenak gizartean beste fenomeno gutxik jasotzen duten arreta jasotzen dutelako futbol zelaiek, pentsa, zenbat begira da haiei begira. Hori da. Eta ez dut nik futbol partida askorik ikusi, egia esan, ez emakumezkoenak, ez gizonezkoenak, hori aitortu behar dut, baina gizonezkoen partida bat edo zatitxo bat ikustearekin iruditzen zait aski dela antzemateko, ba, ikuskizun osoak maskulinitate hegemoniko bat erakusten duela, eta gainera Davide handiek ere eredu hori auspotzen dutela. Edo, bueno, ikuslei erreparatuz gero ere, edo futbol jarraitzaile tipikoei, ez da, bueno, alako irudi bat imaginatu ez dakegu denekaixe, ez da, futbol jarraitzaile bat, ala, bueno, estereotipoa baina betetzen dena da, ba, zer esan egei buruz. Bai, bai, bueno, salbuespenak egonen dira, eta bai, badira, noski, eskerrak. baina, bueno, oroar, iruditzen zait oso nabarmena dela, ze jarrera maskulino sutxua duten, ez, eta nola bihurtzen duten, bere gorputza ikuskizunaren parte, ba, ez, lehen aipatu dituzun balio horiek gorpuzten eta ospotzen, ez? Bai, eta berrez diogu, ez dugu esan nahi hau beti, ematen dugu, kritikatzen dugun bakoitzen esan behar dela, ez dugu esan nahi futbolzale guztiak horrelakoak direnik, baina ze bat dira, asko ez da. Bai, batira, esan dakoa, espazio patriarkal eta bortitz horretan egiten ari dira futbolari emakumeak beren bidea, eta beren borroka beraz, pentsaz ez zaila izanen den. Hori da, borroka aipatu duzu eta hori ere bai, ze, bueno, ikusi dugun moduan, futbolari emakumea izateak berekin dakar eguneroko borroka bat. Eta segure, kirolari hoietako askok nahiago lukete beren lanagatik ezagunak izatea eta horretara mugatzea, ongi jokatzera, lorpenak erdiestera, baina ba, egitura guztiz patriarkal batean aritzeak hori dakar. Zure lana borroka esparru bihurtzen dela maiz, ala izaten dela. Eta esanen nuke gutxinaka lortzen ari dela egitura horren zimenduak pixka bat dardaraztea, ez, oraindik egitura osoa zutik dagoen arren, eta horren adibide da Luis Rubialesen auzia, eta esanen dugu, nahiko nazkatuta gaude behin eta berriz bere izena atera beharrak, ez baitu merezi berez, osea, ez, alako kasurik egitea, baina kontua da larria dela, eta atera behar direla, horrenako gezitze egin behar da, nahiz da dioguna. Rubialesez, nazkatuta gaude, esan izakegu. Argiki. Bai, jakina den bezala, azkenaldian emakume futbolariak lehen lerroan izan dira, besteak beste, baina bereziki, Luis Rubiales, Espainiako Futbol Federazioko presidente eta UEFako presidente ordea zenak Jenni Hermoso Espainiako selekzioko jokalariari egindako erasoarengatik eta horren ondoren gertatutako guztiagatik ere bai. Rubialesek erakutsitako jarrera tamalgarria, izandako erreakzioak, isiltasunak eta isiltasunezak, ez babesak, hartutako eta ez hartutako neurriak eta zerren nagusia. Bai. Bai, eta behitu, justu pasaren ostiralean, maiatzaren 17an, Rubiales Espainiako Auzitegi Nazionalera joan zen, ahozko epaiketa hasteko jakinarazpena jasotzera, eta han zegoela berriro ere esan zuen bere bertsioari eutxiko ziola, eta musua baimendua izan zela. Bueno, besterik gabe, apuntea usteagatik, baina alere atzera eginez, gogorarazi nahiko nuke erasoa gertaturiko egun hartan munduko kopa irabazi egin zutela Espainiako selekzioko jokalariek, eta esanguratsua eta tristea da arreta erakarri izana horregatik, eraso baten ondorioz, edo bueno, gerora ere egitura matxista oso bati arrakala bat eragin zion kasu baten ondorioz, bueno, esanguratsua da, baina horrela gaude. Bai, Ane Azkonak ere aipatzen zuen ez da, lehenago, bueno, helarazi digun audio horretan, ba, fokuak jarri zirela, baina futbola etzen zerbait jaso zuela arreta ondiena, eta zoritxarrez gertatu zelako, jakina. Alere, argi dago kasu honekin inflexio puntu bat gertatu zela futbolaren eraikuntza ukiezin edo orain arte zirudien ukiezin horretan, jokalari horiek mugimendu feministarekin batera lezio garrantzitsu bat eman zuten eta erakutsi zuten zenbait jarrera ez direla onartuko, ez da futbol federazio bateko presidentea bazara ere.
Izan ere, Luis Rubialesek polemika ugari zituen bere gain aurretik ere, baina esanen genuke honen ondoren egin zutela estanda eta ez denago. Hori da. Hala eta guztiz ere, gauza bat argia da, Jeni Hermosok jasandako erasoa eta horren ondoren gertatutako guztia Izozmendiaren punta baino ez da, azaleratu dena baino ez, eta ezinbestekoa da azpian dagoenari ere erreparatzea, ze hortxe dago gakoa, futbolaren egitura, sistema bera, ustelduta dago. Itzoiekin deskribatu zuen egoera Jone Bastida Berriako kazetariak iazko abuztuan idatzitako analisi batean, eta ideia horretan gehiago sakontzeko, Jone Bastida bera dugu gurekin. Kaixo, Jone? Kaixo! Bueno, esaten ari gara Rubialesen kasua Izozmendi baten punta baino ez dela, idatzi zenuela zuk iazko zutabe batean, eta horren azpian dagoen guztia oraindik argitara atera behar dela, eta jakin nahiko genuke nola ikusten duzun zuk barruko hori guztia, zer den desestali beharreko hori? Hori da, bai, Rubialesen kasua ezagutu zenea, bueno, aipatu nuen futbolak estanda egin zuela, eta nolabait sistemak egindako krakateko bat izan zela hura, azkenean indarkeria guztiz normalizatuta eta naturalizatuta dago futbolean, eta baita futbolak inguratzen duen horretan, ez? Klubaten egunerokoan, zelaian, baina baita hortik kanpo ere, ba, giroan, armailetan, prentxan, eremu maskulinoa da, eredu elitista du, merkantilizatuta dago, interes daude, eta bueno, esan daiteke gaur egun gizonezkoen futbola negozio huts bilakatu dela. Gero bestale emakumezkoen futbolari dagokionez, azken finean ez da eskatzen eta ez da nahi ere gizonezkoen eredura gerturatzea edo hori jarraitzea. Exigitzen da noski baldintza duinak izatea, parez pare tratatzea, aintzat hartzea, balio ematea, futbolan aritzeko azpiegitura duin eta sendo bat izatea, ez? Eta bueno, egoera pixkat ulertzeko, Irene Parez Bartzelonako jokalariak pasaden urtean esandako hitz batzuk ekarri nahiko nituzke ona, eta bueno, alaixa esan zuen. Futbola gurea ez den toki bat dela pentsatuz hasi gara. Traba jarri izkigute, ordutegirik txarrenak, ia prestatu gabe dagoen jendeak entrenatu gaitu. Urteak pasatu iren einean maila zigo eta baldintza horiek eman dizkigute. Baina badakigu futbol amateurrean oraindik ez dela hala gertatzen. Toki hau gurea ere bada. Eta bueno, pixka bat hori da, azken finean futbolean egunerokoan dago matxismoa, eta futbola gainea modu zabal batean ulertuta ez bakarrik elitean. Bai, futbolaren sistema osoan dagoela arazoa, ez da futbolean sistema osoan dagoela egunerokoan matxismoa, arrazismoa ere bai, eta LGTBI fobia ere bai, eta beitu berriki maiatzaren 17an LGTBI fobiaren aurkako eguna izan da, jakina denez, eta gaurkoan lantzen ari garen gaiari dagokionez, nabarmendu nahiko genuke, behin eta berriz, futbola ere, ez dela espazio seguru bat LGTBI komunitaterentzat, ez da. Eta hortaz jone, zer dakar gaur egun LGTBI Q+ komunitatekoa izateak futbolean, futbol sisteman, nola bizitzen da egunerokoa? Bai, bueno, aipatu moduan, futbolaren egitura maskulinoa da, eta azken finean maskulinitate eredu hegemonikoak erreproduzitzen dira, ez? Gizontasuna, nagusitasuna, eredu horrek azken finean egiten duena futbolean femeninoarekin lotutako oro baztertu, eta horrek azken finean areagotzen du batez ere gizonezkoen futbolean LGTBI fobia, ez? Gizonezkoen futbolean gaur egun tabu handi bada homosexualitatea, eta espazio arrotz bat da futbola LGTBI komunitatearen tza, dudari gabe. Adibide gisa elite mailan jokalari oso gutxika irazi dute publikoki beren orientazio sexuala, eta isiltasuna nagusi, ez? Estigma daude, beldurra dago, lotxa, aurre iritziak, eta gainera, ohikoak dira zalen artean oihu homofoboak ere, normalizatuta daude, eta gaur egun edozen partidetan entzun dezakegu no seas maricón bezalako komentarioak eta lakoak, eta noski indarkeria ikusgaitasun eta bahal falta horre gero ondorioa ditu. Gero kontrara, guztiz bestelakoa da errealitatea emakumezkoen futbolean, lesbian eta bollera askorentzat, esango nuke beren sexu orientazioa adierazteko espazio seguru bat izan dela futbola, eta harremanak eraikitzeko nahiko eremu azke bat.
Baina hala ere bai izango nuke horren atzean badagoela estigma aurre iritzi edo bueno, estereotipoak indartzen direla, ez? Azken finean futbolan aritzen diren emakumeak sarritan izendatu dira marimutil izango nuke moduan eta marimutil izate hori ere askotan lotu izan da bolera izatearekin eta nik uste horregatik ere gizartean nolabait ezakit onartu, normalizatu edo ulertu izan dela futbola bolerentzako eremu bat izatea, ez? Da, baita ezaguna dira alako komentario batzuk, el futbol femenino, ni ez futbol, ni ez femenino, ez? Baina, bueno, argi dagoena da, emakumezkoen futbolak ez duela behar, eta ez duela nahi ez da ere zalego eredu hori, eta gizonezkoen futbolea, ba, seguruenek gehiengoa dena. Bai, ze, azkenean, hau guztia ikusita, ba, futbolaren egitura osoa matxismoz beteta dagoela, ez? Pentsatzekoa da, helburua ikuspegi feministatetik ez lukela izan beharko emakumeak ba, txiringito horretan berdintasunez parte hartzea edo hori kopiatzea, baizik eta beraiena sortzea eta intzatespen bera izan dezala lortzea. Eta behitu jone, justu honekin lotuta, aurrekoan oroitu ginen Nerea Loiolak berrian idatzitako zutabe batekin, justu kontu hauek aipatzen zituena, eta ona ekarri nahi izan dugu, Uxue, zatitxe bat duzu hortik apuntatu, ez? Bai, zati bat, bueno, esanen dugu zutabea martxoaren zazpikoa dela, urena bezain izenburua du, eta zati bat, bai, azpimarratuta ekarri dugu, beti diogun bezala osoa irakurtzea baduzue, baina hause puskatxo bat Nerea Loiolaren testuarena. Gaur egun neska izan da ere lehen mailan jokatu dezakezula esan dit futbolari zantzitako mutiko batek. Nire erantzunari aurre hartu dio futbolari zantzitako neskato batek. Bai, baina ez da gauza bera. Eta ez da inoiz gauza bera izango. Berandu, baina ikasi dut ez duela hala izan behar. Berdintasunik ez da izango emakumea gizonaren pareko egiten. Berdintasuna izango da gurea, geure molde eta uneurrikoa, eurena bezain garrantzitsu bihurtzen denean. Pixka bat lotua dago ez da ipatzen areginenarekin, eta beraz zorra galdera jone, posible da emokumek beren eredua sortzea eta horrek aurrera egitea aitortza lortzea, eta beraz zein da bidea hori lortzeko? Bai, nik esango nuke eta esan daiteke emakumezkoen futbolak baduela eredu propio bat, eta behituela eta bere egin dituen balio batzu, ba, gertutasuna tarteko, do, taldearen eta zaleen arteko elkartasun hori, errespetua eta bar. Eta bueno, nik uste importantea dela baita gogoratzea edo ekartzea futbola izatez talde kirol bat dela eta izan detekela toki edo espazio egoki bat, ba, inklusiorako, harremanetarako, identitatea sendotzeko, eziketarako eta beste ez. Eta nik uste horrek izan behar duela, izan beharko lukela bidea. Emakumezkoen futbolari ikusgaitasuna eman behar zaio noski, baina horrek ez du esan nahi gizonezkoen futbol eredura gerturatu behar duenik edo horri jarraitu behar dionik, ez? Ezin du izan negozio bide huts bat, nik uste gogoeta egin beharko nukela zer nolako futbol eredua nahi dugun eta emakumezkoen futbolea egungo lidergo maskulinotik aldendutako ereduak ezartzea, ba, garrantzitsua edo ezinbestekoa dela esango nuke, eta hori noski lanketa hori importantea da ikuspegi feministarekin egita. Ederki, Jone, bueno, jarraituko dugu kanpotik ere behintzate hausnartzen eta egiten den bide horri oso adi jarraitzen. Mila esker, Jone Bastida gurekin izateagatik eta gure galderei erantzuteagatik. Oso, ondo eskerrik asko zuei. Mila esker, Jone, ongi zan. Zelaian ere, bete horreko moreak behar izatelako. Egin berria laguna. Zenbaterako ematen duen futbolak, eh? Ez dut begiratu nahi zenbat denbora daramagun tartarrean, baina luze, irutzen zait. Bai, lalaren aurpegiak dio, bai ez behitu irria, egual da dituko da hori ere, alere, honekin bai, benetan hasiko gara isiltzen, laster, baina kantu bat, jarriko dugu labur, puskatxo bat bada ere lehenbizi, bueno, kantu bat, ez da kantu bat, baina entzun. Txuri urdin maitea, txuri urdin aurrera, beti maitea, Donostia, aurrera reala.
gipuzkoa, aurrera txuri urdina. Ia bigarrena? Aurrera reala, aurrera gipuzkoa, aurrera txuri urdina. Erreparatu diozu ez da? Hortxe aldaketatxo. Bueno, bai, klasikoenek edo klasikoak gogoan dutenek, jakinen dute lehenago realaren ereserkian ziotela aurrera mutilak. Hori da. Ez da. Eta, ba bueno, saio prestatzen ari ginela, oroitu gara, aldaketa bat egin zuela 2018an, urteaz ganekien baina begiratu dugu, 2018an izan zen, eta bersioa aldatu zuten, nolabait ereserkian emakumezkoak ere izan zitezen aintzat hartuak, eta baitu zerreza. Aurrera mutilak ez, ba, aurrera reala. Kantatzen dute ordutik. Bai, eta tontakeria bat irudilezake, hitz bakarra delako, baina ez da duzkostatzen eta baitu zeongi. Bai, eta badu bere esan nahia, noski. Mm-hmm. Bai, badu. Eta baitu, bueno, ja maitzeko, baina, bueno, biharitu naiz, eta antza denez, Atletiken zenbait zalek ere proposatu zuten aldatzea aupa mutilak hori ordezkatzeko, baina kasu honetan ez omen zuen aurrera egin proposamenak, arrazoiak zeuden, baina ez ditut gogoan, kontua da zuela aurrera egin, bueno, pena. Basan baldin badugu tontakeria batzela realaren aldatzea, ba, kaso ez da izanena inbesterako Atletikena ere aldatzea. Igual, hasi beharko dugu errepasatzen beste taldeenak ere, egin dugu gero, ez da adituko ditugu besteak. Auskalo. Bai, realeko etorritza egu bote prontoan, ba, bueno, realaren finala ipatu dugulako gaur batez ere, orain Atletikena, ongi dago apuntea, baina... Bai, eta bueno, ongi dago hau atera izana, ze behin baino gehiagotan ibili gara hemen kantuak errebisatu beharraz, beste kantu batzu ere, eta bueno, hau ere bada adibide bat, besteren batean ekarriko ditugu agian alako gehiago. Alakoak eta askotariko kantak izan daitezke, ez da, ba, igual ez futboleko ereserkiak gehiago. Ba, pozarren eginen dut hori, besteren batean, jakizu. Gaurkoa ordea, hemen agurtuko dugu, eskerrik asko entzule, gurekin egiteagatik orain arteko bidea, hemendik 15 egunera geixeago. Ongi izan eta besarkada bat. Aio!